Bazen behin, Francis izeneko mutiko bat, jolastokiko atzekaldean neska bat aurkitu zuena. Neska hori bera bakarrik ikusi zezaken. Berak neska etxera eraman zuen. Eta neskarik gehien gustatzen zitzaiena, Francisi moda gustatzen zitzaiola zen. Noren lagun bat egin zuten, Roland. Roland mutiko potolo bat zen, eta bere ordenaioan ibiltzen zen zomien jolasetan. Lorna aurkitu zuten geroago, baina Lorna karazoak zituen, eta bere buruaz beste egin nahi zuen. Bazen behin, Francis izan.